Gaurkoan whiskixa izango dugu berbagai, bestiak beste, izan be gure gaurko protagonistia Mikel Arana eskoriatzarra Eskoziako Glasgow hirian bizi da eta whisky konpainia baten dihardu lanian. Atzaldeon, Mikel? Arratsaldeon. Holaxe da, ezta? Whisky konpainia baten diharduzu lanean. 13 urte ontxe whisky industrian eta konpainia hontan ontxe 6 hilabete. Bueno, Edrington izeneko konpainia da. Hori da, bai. Edrington konpainia da, baina bueno, itxendo whiskixa, vodka itxendo bebai eta jazta, hori da. Eta arrona bebai. Eta bueno, zeure kasuan, zeure lanpostuan, zer da zeure egitekoa edo? Ba, esportazioko departamentuen nabilan nien. Esportetan dut whiskixa, vodka eta Latinamerikara, Kariberutza eta Espainiarutza bebai. Gazteraz itxen da bien merkatutara. Bueno, hor whiskixa esan daiteke oso ezaguna dala, ezta? Eskozian edari nazionala dala esan geike edo? Bai, esareke, bai. Problema bai gainera, bai. Ez dakit gainontzeko edarixekin edarixa baino gehiago konsumiten dan, ez? Asko konsumiten dena da whiskixa, baina mezklako whiskixa. Maltako whiskixa ez da asko eraten. Gehizena da kombinaboketetxeko mezklako whiskixak. Eta, bueno, vodka eta beraten da, ginebria behon asko azira eraten hemen. Atzeroko 5 urtetan ja ginebriakin igo da asko ginebria, baina whiskixaren mantendu da bertan. Eta konsumiten dana gehien bat bertako izango da, edo produkzioa handixa da whiskixana, Eskozian? Bai, azira sartzen, Eskoziako whiskixa Scotch da, Eskozian inbidan whiskixa izan bida. Haina azira sartzen bebai Japoneko whiskixa. Japoneko whiskixa ezin jako izan Scotch. Scotch bakarri da Eskozian injako whiskixa. Eskozian produzirutakoa. Enbote jauleike edozen partetan mundutan, eta mantendu izena Scotch, baina produziruta izan bida Eskozian. Eta badako bereizgarririk edo berezitasunik horko whiskixak edo? Whiskixa izateko eukibidau hiru parte. Izan bida, euneko 40 alkohola eukibidau, 3 urte egon bida barrika baten sartuta eta Eskozian egon bida produziruta whiskixa izateko. Eskozesa. Scotch. Daukotzu whisky irlandesa, daukotzula itzen da berdin, baina whisky eskozeta dau destilauta 2 bider behintzat egon bida destilauta. Irlandesa 3 bider destilauta egoten da. Eta daukotzu whiskixa eskozesa itazen da whisky, Y-ekin bukeran, irlandesa danean whisky, K-E-Y-ekin bukeran. Eskozian bertan, modu diferentetan konsumiuko da, suponen jendot whiskixa, ez dakit osagarri moduan, bere horretan bakarrik konsumiten dan gehiago, ze oitura dauz? Daukotzu bi whisky mota, daukotzu malta dien whiskixak eta hori normalian konsumitzen die bakarrik, izotzakin ero urakin. Ero bestela daukotzu mezklako whiskixak diena, bibiltzen die, jenteak eraten dauk bakarri, baina gexean bak izaten die kombinabak koktelak itxeko. Eta, zeuk esan duzu, ezta, esportazio departamentuan zabitzela lanean, izan be, mundu danera bideratuko duzu horreinako whiskixa, ezta? Lan itxen duten herrialdea die Mexikotik eta Ushuaiaraino, Ego Amerika dana, Kariben eta Espainiara. Gero, Estatu Batua, Kanada, mundu guztira egiz izan da. Afrikara bebai, Australia, leku danetara. Eta, bueno, esan dago zuena olako talde moduko bat dala, ezta? Destilatek diferentiak batzen dituen talde moduko bat, Edrington, okeres banau? Bai, hori da. Dauko 3 whisky marka, Macallan, Glenrothes eta Highland Park. Highland Park dau irla baten, horni irlatan dau, destilerixia, eta beste bisak hemen Eskozian. Zeuen aparte, beste hainbat eta hainbat egongo dira? Bai, da, guztira da, 130 bat destilixa Eskozia danien. Eskozia dau bost honatan zatitxuta, destilixa alkotzu Lowlands, ero egoaldien, Highlands, iparaldien, daukotzu Highlands, Irlatan, Speyside eta daukotzu Campbelltown. Eta Mikel, ja 20 urte pasatxo, ezta? Eskoziara fan zinenetik? 20 urte, bai. Zer dela eta edo zer bultzatuta?
Bueno, unibertsitate bukatuta, frantzera joan nintzen 3-4 hilabete frantzesa ikasteko, hobetzeko, eta esperientzia oso neukin hauen frantzian, eta gero izan zen, izan hori inglesa praktiko biot, eta eskoletzako lagun ba, largaitzuri bezalgo, bera eskoletzara zatoren, eta izan ni beba nator, eta berak netor nintzen. Hasiera baten 6 hilabetetarako bakarrik, gero 6 hilabete luzatu ziren beste 6, gero urte bete, gero 2 urte, eta, bain arte, eta hemen nabi. Lehenengo urte eta erdi inguru, gutxi gora bera, Edinburgon, ez da, Mikel? Hori da, Edinburgon, urte eta erdi Edinburgon, eta gero lan aurkitzu naben Glasgow inguruen, eta orden ja mobilutzen Glasgowra bizitzen. Esan geke, Eskoziako 2 hiriburu nagusiak diala, ez da? Glasgow eta Edinburgo? Kapitala Edinburgo eta Glasgow hiririk handixena, milioi biztanle gutxi gora bera. Baina, naiz eta 2 hiri nagusiak izan, nik uste nahiko desberdinak diala euren artean edo? Oso desberdinak. Edinburgo da, ez dakit, jentiak uste daukela atxitzude oso, ez dakit, uste daube importantzia badiela. Glasgow da, ez dakit, Glasgow ditzen da, lan hiriburua dela. Orduan jentia da asko sobeto turistakin eta asko gehiago sartzen da, laguntzeko, taberna baten beti egitorio jatzu norbait egiten, zakit hau beste zerbait dauko Glasgow, egiz izan da. Nik egiz izan da gehiago gerez gura dut Glasgow. Baina hori adibidez, herritarren jarrerari dagokizionez, edo izateko modua dagokizionez, baina irisa bera, hau da, Glasgow asko zaudixo izango da, industrialagoa? Glasgow da oso industriala. Ni beti konparau izan dut Glasgow Bilbokin eta Edinburgo Donostikin. Edinburgo da hiri bat azterukera juteko, ikusi kastelua alde zarra oso politxa da. Oso politxa. Glasgow da naval asko zaren Bilbo moruen. Itxasuntzi asko itxen zien hemen Glasgow, horretanak itxin zien bi eroiru geraketan diontxe. Orduen, oso industriala da Glasgow, oso industriala. Eta, Mikel, 1989 hartan Eskozia alderako bidaia hartu zebenetik, gaur egun arte, suponen jendot bizitzia egonkortuta eukiko zula erabat, ez da? Guztiz, etxe erositza, lagunak, dana, bizitzea ja Eskozian. Zuztara ben ikusten ja erdibotata, Eskozian. Orduan horrek esan gura dau, aurrera begira behor geratzeko asmoa dakozula? Ez daukot planik bertara joteko ez daukot. Ikusin bihar ze gertauko dan etorkizunien, baina momentuz behintzet Eskozian. Dana ala ikusten da, 20 urte pasatxoan egon arren, euskeria ondiok ondo mantentzen dazula. Bakotzu aukerarik hor, euskalduren bat edo badago hor, edo egunerokoan nola euskeria praktikatzeko aukerarik bakotzu, edo familixekin bakarrik? Familixekin bakarrik. Euskalduna badazela badakit, baina ez dut eurekin konsideru. Eta euskara bai egunero, gurasoakin, lagunakin, eta ontsa laneko batek esan zuzten futbolen zabiela eta 2 pertsonakin arabarrak ziela eta euskara zitzen dabela. Orduen datorren hastien, seguramente nipe futbolia jolaztukotela, ez auketako arabarronek. Mikel, segi oin arte bezain fin lanian, whisky mundu horretan, hain guzteko dozun mundu horretan. Eta egongo gara, aurrera begira egongo gara. Besarka bat. Bale, eskerrik asko. Ondo segi. Ondo segi. Agur.